Argiaren podcastak. Ongi etorri egonarria saio berri honetara, gaurkoan sutez hitz egingo dugu, izan ere suteak nahita edo nahi gabe, baina gehienak gizakiak eragindakoak dira eta horren atzean hainbat arrazoi eta topiko daude, esaterako errekalifikazioarena. Gaia ordea hori baino askoz ere konplexuagoa da eta ezinbestean begiratu beharko zaie baso egiturei eta kudeaketa ereduei. Hori guztiaz, sutez hitz egingo dugu Markel Arriola Bengoa Tantai baso kooperatibako kidearekin, hementxe, egonarria saioan. Itxo ineli, primizia bat dugu eta. Zuhaitzak eta arbolak Euskal Herrian argiaren liburu berria bidean da. Hain justu gure gaurko gonbidatua Markel Arriola Bengoa da liburuaren egiletako bat, Jakoba Errekondo eta Iñaki Etxebesterekin batera. Maiatzaren 8 baino lehen argiako harpidedun egiten bazara, liburua opari jasoko duzu, bidalketa gasturik gabe eta egileek sinatuta. Eta maiatzaren 29 baino lehen argiaren azokan erosten baduzu, bidalketa gasturik gabe eta egileek sinatuta jasoko duzu. Inprentatik atera orduko. Ez galdu aukera. Argiako harpidetza egiteko, sartu argia.eus/eginargiakoa webgunean eta liburua erosteko, sartu azoka.argia.eus webgunean. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Markel Arriola Bengoa, eskerrik asko gurera etortzeagatik, sutez hizketan ariko gara gaurkoan, sute mota desberdinak egon daitezkela eta, baina lehenengo hasieratik hasiko gara, zergatik hartzen du zu mendiak? Arrazoi desberdinak egoten diez, baina praktikan arrazoi gehienak, zu hartzen duen gehienetan, pertsonek zua ematen dioterako, ero deskuido baten bitartez, nahi gabe, zeharka zua ematen zaiorako izaten da. Hau da, zuten euneko oso handi bat, gizakiak provokatutako izaten da. Askotan izaten da, nekazaritzako traktoreak edo beste makina batzuk sortutako txispengatik, egun zehatz batzutan, temperatura altua baldin badago, lurra, landaredia oso lehor baldin badago, eta aizea baldin badago, eta oso erraz sortu daiteke zu leku jakin batzutan. Euskal Herrian ere, leku batzutan probabilitate hori handiagoa, beste batzutan asko txikiagoa da. Gero badaude beste zuten mota batzuk, eta provokatutakoak, nahita provokatutakoak ez direnetatik jarraiki, adibidez, linea elektrikotan ere ematen dira, zuhaitzak aizaren bidez jausten baldin badira, edo aizak eragin da zuhaitza jausten baldin badira, baskotan ere sortzen dute kortozirkuitoa, eta horrela ere sortzen dira. Eta gero daude nahita sortutakoak. Batetik, nekazaritzan, sastrakak erratzeko, zua sortu, eta zute hori, erosu hori deskuidatu egiten baldin bada, edo deskontrolatu egiten baldin bada, beste batzutan agian kontrolatzeko nahiri gabe, ematen zaiozua, eta leku jakin batzutan Euskal Herrian ez da inoikoa, baina harreman kontuak ere izaten dira. Harreman honak ez dauden lekuetan, eta horrelako kontuak, baina, kasuistika nahiko zabala dela, esan dezakegu. Bai, bati helduko diot, kontrolatu nahiri gabeko zute horri, maneju mota bat izan daiteke zuarena, baina kontrolatu nahi ez den zu horrek zeni egiten dio mesede edo zer rekardezake? Bai, ez da erraza horri erantzutea, eta asko aldatzen da leku batetik bestera. Badaude topiko batzuk, iruditzen zaidana garrantzitsua dela argitzea, adibidez rekalifikazioarena, zute baten ostean, lurra rekalifikatzeko 30 urte pasa behar dira, baldintza oso bereziak eman behar dira, eta oraingoz ez dira kasuistika horrek eman. Aldiz, nolabait resistentzia konkretu bat egiten dugunon aldetik, batzutan bai eman da erantzun hori, eta iruditzen zait, kontrolatu beharreko zer badela, askotan gure argudioen zilegitasuna kolokan jarri dezakelako. Eta oingoz, esan daiteke hori ez dela arrazoi bat izan, eta ez dirudi arrazoi bat
arrazoi bat denik. Ulertu behar da ere, leku askotan, Galizian, Leonen adibidez, hango paisaiak zuaren bitartez kuidatu direla orain arte, horrek eragindu paisaia sukoiagoak sortzea, askotan hango basoetan zuaitzik ere ez dago, sastrakak izaten dira, eta lanabez erraminta hori izan dute basoaiek kontrolatzeko. Eta ez hori bakarrik, baizik, eta kulturalki oso barneratua duten zua leku batzuetan, zua bera kontrolatzeko eta zure herrira datorrenean, zu horri aurre egiteko ere, zua piztu izan dute, kontra zu bat sortzeko, berez teknika baliagarria izan daiteke, baina kontatu digute bertakoek azken urteetan zuaren kultura hori igual ez dela galdu, baina zua maneiatzeko gaitasunak bai galdu direla. Orduan konplexutasun oso handia dagoela esango nuke, eta Euskal Herrian nahiko bestelakoa da errealitate hori. Euskal Herrian zein da errealitate hori, ze aipatzen da, gero eta gehiago entzuten da ez dakit den baita ere topiko bat, rekalifikazioaren bezala, mendiak zikin daudela. Zer da mendia garbi egotea lehenengo eta ea laute den? Bai. Bueno, mendia garbi egotea, esango nuke kulturalki dela, esasi gabe egotea. Eta, bueno, guke terminologia hori erabiltzen dugu horrek ez du esan nahi garbitasuna ona denik. Baizik eta garbitasuna, ero garbi egotea zatezaio sastraka kentzeari. Euskal Herriko zati baten, zehazki Bizkaian eta Gipuzkoako zati handi baten, daukagu paisaiak inoiz ezagutu den, Euskal Herriak inoiz ezagutu den sasi kopururik handiena. Zergatik gertatu da hau? Egin dugun, hainbat arrazoi daude, bi arrazoi nagusi. Batetik badago abeltzantzaren galera bat, eta bestalde batetik basogintza eredu baten porrota. Zer esan edut horrekin? Basogintza eredu intentsiboak, azkenengo urtetan aplikatu dugun basogintza eredu intentsiboak, lurraren agortza ekarri du, lurrak asko pobretu dira. Horrek dakar, ondoren datorren zubaiztia ere asko pobretzea, landareria asko pobretzea, gaixotasun da izurriteak areagotu dira, eta beraz momentu baten kolapso bat eman da, zuaitz espezie asko, kanpoko zuaitz espezie asko gaixotu dira, landagunarekiko lotura hori ere aldi berean hautsi da, gutxitu da, eta horrek eragin du balurrak nolabait hasierako fasera bueltatzea. Hasierako fase horretara non otea, txillarra, sasia nagusi diren, espezie horiek badute funtzio bat ekosisteman bere horretan, kontua da momentu honetan kontrolez kanpo dagoela. Hau da, ez da egitura natural bat, ero berez emango litzatekena, baizik eta gizakiok sortu dugun zerbait ustiak eta ereduaren bitartez, eta gaur-gaurkoz Bizkaiak adibidez badu zaurgarritasun oso handi bat, zutei dagokionez, badagoelako landareri bat pirofitoa edo sukoia dena. Bai. Kontrol hori berreskuratzeko, zein daiteke modua? Animaliak sartzea beste manejoren bat? Bai, izan daiteke animaliak sartzea, abeltzantza estensiboak adibidez egin dezake hor lan oso handi bat. Ez dakit oso errealista den, jendarte gaur egun ez doalako bide horretatik, uste du saiakerak egin beharko genituzkela, eta errastasunak eman, abereak berriro basora edo mendira bueltatu daitezen. Hala ere, errealistagoa iruditzen zait, baso egonkorragoak ero estaldura hobea emango duten basoak sortzea, eta horren sukoiak ez diren basoak sortzea. Erakutsi du zientziak eta praktikak, direla baso batzuk sukoiagoak direnak, eta beste batzuk nekesago hartzen dutenak zua. Adibidez, baso zaharrek eta gure kasuan, baso autoktono zaharrek, asko zailtasun handiagoak dituzte zu hartzeko. Zergatik, garbitasun hori lehen aipatu duguna, baso barruan bere kabuz ematen da. Muturreko kasu baten pagadi batera baldin bagoaz, pagadiak azpian oso vegetazio gutxi izango du, jarraikortasun vertikal hori hausten da, kombustiblearen edo landareriaren vertikaltasun hori hausten da, eta horrek asko laguntzen du, adibidez, zuteak itzalten. Ez hori bakarrik, baizik eta ezetasun handiagoa mantentzen duela, sortzen da ekosistema bat orokorrean, askoz ere iraunkorragoa dena zuten aurrean. Sartuko naiz baso egituretan, aurrez ordea
entzun ditugu ardi suhiltzaileak eta behi suhiltzaileak eta nekazaritza ez dagoelako agian, basura eramateko edo kontrol hori bere gain hartzeko, baina instituzioetatik bultzatzen ari den neurrietako bat, bada, nola ikusten duzu hori? Beno, abeltzainei laguntza ematea oso beharrezkoa iruditzen zait. Lehenengo sektoreari laguntza ematea oso beharrezkoa iruditzen zait. Gero lekuan leku ikusi beharko da proposamenak aproposak diren edo ez. Testuinguru bakoitza oso desberdina da. Euskal Herri barruan ere gorbean egon edo aralarren beharrak desberdina dira. Zer esanik ez, ez dakit, muturreagoko lekuak hartzen baldin badituzu beraz, bueno. Abeltzaintzan badago soluzio bat, baina hori baino gehiago ere egin beharko da. Agian ez oso ezain espezializatuta edo baso egituretan zentratzea proposatzen duzuzuk gehiago. Egitura horietan zer ikusi zakegu? Badago basoa eta landaketaren artean ere badago desberdintasun bat suari dagokionez zer esana izango duena. Bai, bueno, igual azteko eta baina azken urteetan, eta igual azken urtean bereziki zona handia hartu du desberdinketa honek, basoa eta landaketaren arteko desberdinketak, ez dugu gure egiten, iruditzen zaigulako simplifikatu egia dela dikotomia hori, eta ez duela gure alde egiten. Basoa hitzak, bueno, lekuaren arabera ere esan nahi desberdin hartzen du, gurean adibidez Aramaion, pertsona batzuk, nagusiek, basoa erabiltzen dute mendiari referentzia egiteko adibidez. Hau da, abereak goiko larretara eramaten badituzte, basora eramaten dituzte, ero susatan joaten baldin badira goiko larretara ere, basora doaz. Beraz, basoa da mendi eremu hori, eta zuaizteak badaude barruan. Beste leku batzutan, basoak beste esanai bat izan dezake, baina guztietan du esanai kultural bat. Iruditzen zaigu, baserri batera baldin basoaz, eta baserritar horri esaten baldin badiozu, zuk hor duzun pinudia hori ez da basoa, hori landaketa bada. Sortuko duzuna da distantzia bat, bien artean, eta distantzia hori iruditzen zait, ez dela oso estrategikoa. Bestalde, horren beste mugan, o beste aldean, landaketa jartzea eredu txar bezala, ez zait oso aproposa iruditzen, besteak beste, Euskal Herriko baso eredugarriak hartzen baldin baditugu, adibidez, gorbeak baristiak, konturatuko gara batzu landatuta daudela. Landatuta baduela urte. Eta dira baso batzu Euskal Herrian ditugun honenetarikoak. Beraz, landaketak ez du hori eragiten. Ulertzen du zer esan nahi den landaketa eta baso horrekin, baina uste dut ez dela estrategikoa. Hau da, apur bat, lehen aipatu dudanarekin lotuta, iruditzen gure argudioak, tentuz landu behar ditugula, argudio horriek ahulak baldin badira, gure diskurtso osoa jausten da askotan. Zentzu horretan, aipatu dezakegu eukaliptadi bat, baso bat izan daiteke kulturalki, orain ez da baso bizi bat, ez da baso funtzional bat, ez da baso aberats bat, da baso bat, illa dagoena, o baso mortu bat, o beste mugiren baten esan dezakegu. Baina gradiente bada, eta ez dago puntu bat zeina ona den, eta beste puntu bat zeina txarra den. Baizik eta, bueno. Baina berizketa horrek laguntzen du, kasu batzuetan, erresilientzia handiagoa daukaten egiturak identifikatzen, eta bestelakoak ez. Ez balin bada baso eta landaketa dikotomia hori, eta agian ez da dikotomia behar, baina nola bereizi daiteke, egitura aberats bat, erantzun on badaukana ez zutenen aurrean bakarrik, bestelako fenomenoen aurrean, eta ez daukana nola desberdindu daitezke, edo popularki, kulturalki ere nola desberdindu daitezke. Bai, hori iruditzen zait ja, ekologiaz ari garela, ekologiak badu hiztegi oso aberats bat, eta ematen digu aukera gauza sakonagoetaz hitz egiteko. Zutei dagokionez, badakigu baso batek egitura egonkorra mantentzen, estaldura egonkorra mantentzen baldin badu, hau da, soilketak ematen ez badira baso horretan, egonkortasun bat sortzen dela oroar, ezin daiteke hau generalizatu, baina oroar, oianpean ere, zetasun handiagoa mantentzen dela, lurrak egitura hobea mantentzen duela, askuntzak hobetzen direla, eta horren ondorioz, basutekiko resilienteagoa dela baso hori. Oroar ikusi da ere, basoak zenbat eta komplexuagoak izan, espezia anistasuna, adin desberdintasuna, espezie barruan ere genetika desberdintasuna, orduan eta gaitasuna handiagoa duela, baso bizi batek bete behar dituen funtzio horiek betetzeko.
Eta adibidez, esango genuke, eta atzera bueltatzearen, ez dago simplifikazio horretan uste dut ezin dela azaldu. Ez dago baso bat bere horretan perfektua denik, baizik eta guztia hobetu daiteke. Alemanian egon ginen urte honen hasieran, ikusten nola kudatzen zituzten basoak estaldura jarraituaren bitartez, eta azalera oso handiak kudatzen dituzte, eta tartean hartzen dute adibidez, 80 hektareako zati bat, eta ez dute kudaketarik egiten horretan. Ikusten dute dinamika naturalak zeintzu diren. Eta ikusten dituzte kudatutako basoan dinamikak zeintzu diren. Horren bitartez aztertzen dute zeinetan ematen diren prozesuak ondoen, biodibertsitatea, suarekiko erresilientzia eta beste hainbat, eta horren arabera doaz kudatutako hori hobetzen. Honek esan nahi duena da, honek akaberarik ez duela, eta helburua zein da, konplexutasun handiko baso bat sortzea eta baso egonkor bat sortzea. Baina etengabeko hobekuntzan egongo den zerbait da. Etengabe gabiltza basoaz hizketan eta ez ditugu espeziak aipatu. Erresilientzia hori zer da gehiago, konplexutasun hori bermatzean eta dibertsitatea mantentzean, edo espezie batzuk sukoiagoak dira eta horiek arrisku gehiago dute sua hartzeko? Bai, zalantzari gabe espezie batzuk asko sukoiagoa dira, hor badago adibidez eukaliptua, berezik espezie sukoia dena, berak dituen ezaugarriengatik, koniferoak ere asko sukoiagoak izaten dira, hau ere gezurtatu nahi izan dute zenbaitek, eta oso agerikoa den zerbait da, ez da iritzi kontu bat, baizik eta datu objektiboa da. Orduan, espeziak zer esan handia du, egiturak ere bai. Bertako espezietaz hitz egiten dugunean, Euskal Herrian ditugun bertako espezie gehienak, aipatutakoak baino erresilientzia handiagoa dut, ero ez dira inzukoiak, nola baita esateko. Euskal Herrian ere baditugu bertakoa diren koniferoak, eta baditugu ekosistema oso lehorrak ere bai. Baina, oro har. Beraz, basoa kudeatzeko orduan aurre ikusi daiteke erresilientzia hori garatzeko estrategiarik, ikusi izan ditugu su ebakitzaileak ere badaudela, ze estrategia hartu daitezke kudeatzeko ordu horretan, dibertsitateaz gain, sua ekiditeko? Bai, hainbat kontu aipatuko nituzke. Su ebaki ez egin duzun momentuan, su ebakiak askotan txarto interpretatzen dira, askotan ulertzen da bere horretan su alde batetik bestera ez pasatzeko baliatzen direnak. Eta su ebakiak dira langileak basora sartu alizateko lekuak. Garbi mantentzen dira eta hortik kontrasu bat sortu daiteke, ero hainbat ekintza egin daitezke. Zentzu horretan, basoko pistak ondo mantentzea oso beharrezkoa da. Eta agian ez ditugu guk, leku batzutan baina leku askotan igual ez ditugu su ebakiak behar bere horretan, eta pista sare egoki bat izateak lagundu. Bai, irisgarritasuna badagoelako, ez? Bai. Eta gero langileen segurtasuna, esan dute bomberoak gero suhiltzaileak basora doazenean, izan behar dituzte hainbat aterabide eta aterabide seguruak azkar irten alizateko. Eta prebentzio neurri gisa? Prebentzio neurri gisa ekosistemen egonkortasuna ezaustea. Eta hori gaizki egin dugu Euskal Herriko zati baten. Euskal Herriko zati baten, zehazki Bizkaian eta Gipuzkoan, badugu egoera bat oso larria dena, eta iruditzen zait, datozen urteetan arrisku handia dugula zute handi bat bizitzeko. Kontrara, Araban adibidez, gauzak asko betu dira, suaren erabilera asko murriztu da, sasia kontrolatzeko suaren erabilera asko murriztu da, basoen egitura asko betu da, duela mende bateko basoak, baso itxiagoak ziren, txaradiak ziren, baso ahulduagoak ziren, ekintza desberdinen bitartez, lortu da konplexutasun hori handitzea, eta batez be, basoen heldutasuna handitzea, eta gaur-gaurko Arabak baditu ekosistema batzuk oso iraunkorrak esan digun, edo oso aproposak. Ez du esan nahi, ezin duenik zua hartu, Gero argi utzi behar da ere, zute handi baten aurrean, denak hartzen duela zu. Arrisko etxe batek ere, esan nahi dut, Bai, eta ze haize dagoen, eta ze... Hala ere, Gipuzko eta Bizkaian aipatu duzu zute arrisku handi bat egon daitekela, hori zer da? Kudeaketagatik dauden basoak ere badirelako ekoizpen bat, edo produkziora begirako basoak direlako? Ekoizpen eredu jakin baten bitartez kudeatzen direlako.
Bai, ze Euskal Herri mailan ekoiztu Euskal Herri osoan ekoizten da, baina Gipuzkoa eta Bizkaian eredu oso intentsibo baten aldeko apostua egin da, eta eredu horrek porrota izan duenean, ekosistema guztia hankaz gora jarri da. Eta ekosistema guztia dago hasierako fasean. Eta hasierako fase hori oso zaurgarria da. Euskal Herri osora begira jartzen baldin bagara, iparralden adibidez, ematen da beste egoera oso desberdin bat, iparralden sua erabiltzen da urtero larreak mantentzeko, iparraldeko edozein lekutara baldin bagoaz, Larrainera adibidez, ikusiko ditugu kriston maldak, dana belartiz josita, eta paisaje oso polit bat, eta hori mantentzeko modu bakarra, beste leku batzutan egin den bezala, sua izan da. Abeltzantza dagoen bitartean, eta landagunak bizirik dirauen bitartean, paisaia horrei eusteko gaitasuna egongo da. Paisaia horren auskortasuna zein da, abeltzantza hori desagertzen den momentuan, larre guzti horiek otadi bilakatuko direla, eta otadia da askotan sua errazen hartzen duen ekosistemetariko bat, eta gainera badago ohitura bat sua emateko, eta orduan ematen da hor, eta ez kritika bat egiteko iparraldeari, iparraldeak hegoaldeago baino oroar desente hobeto kudatu duela paisaia. Baina hor badago hauskortasun bat, eta hori adibidez bada beste lehen aipatu dudan, Leonen edo beste leku batzutan ere gertatu dena. Suaren aurrean kudeaketarik eza ez duzu aukera bezala ikusten? Kudeaketa oso garrantzitsua iruditzen zait. 6.000 urte daramatzagu paisaia kudeatzen, ez dut uste orain ez kudeatzea edo gizakia naturaz kanpoko elementu bat bezala identifikatzea, uste dut privilegio handiegia dela Euskal Herri baten, kudeaketa oso beharrezkoa iruditzen zait, honek ez du esan nahi edozein kudeaketa balio duenik. Basogintza eredu bat defendatzen dutenak kudeaketa hitza apropiatu dutela iruditzen zait, eta badirudi kudeatzea modu horretan kudeatzea denik. Modu horretan kudeatzea dela. Kudeatu daiteke modu askotan, ekintzarik ez egitea erabakitzea ere kudeaketa bada, beraz, kudeaketaren demonizaziotik alde egin nahi nuke, eta aldi berean iruditzen zait kudeaketa on batek basoen egitura hobetu dezakela, zuta arriskua murriztu dezakela, eta kudeaketa txar batek aldi berean areagotu dezakela, leku askotan ikusi dugun bezala, eta Bizkaia jarriko dute adibide gisa, iruditzen zaidalako hor, Euskal Herrian dugun egoerarik muturrekoena bertan bizi dalako. Bizkaia ere zabala da, eta ez Bizkaia osoan, baina eremu batzuetan bai. Markel Arriola Bengoa, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Baso kudeaketaren konplexutasuna, pixka bat ikutzeagatik, ze hor sartuzkero, orduak neuzkake kontraesanetan erortzeko etengabe, baina tira, kasu honetan zuten arira azalpen hauek emateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta entzule zuri ere eskerrik asko gurean izateagatik, badakizu ohi bezala, saio hau bizibaratzea.eus eta argiako atarietan egongo dela ikusgai, gainerako egonarria saioekin batera. Ongi izan, datorren arte.